Arren egitura bi eratara erabil daiteke. Adizki jokatuekin eta adizki jokatu gabeekin. Adizki jokatuekin erabiltzen denean, aditz laguntzaileak N atzizkia hartzen du eta ondoren arren jartzen da. Josemitera joango garen arren ez dakigu eskalatuko dugun. Eguraldiak eman behar digu baimena. Adizki jokatu gabeekin erabiltzen denean, arren, aditz partizipioaren atzean jartzen da, besterik gabe. Josemitera joan arren ezakigu eskalatuko dugun. Eguraldiak eman behar digu baimena. Bestalde, mendeko perpaus gehienetan bezala, menderakuntzaren marka bukaeran jartzen da behin eta berriro eskatu dio dan arren, ez du zentimo bat ere eman nahi, zeken alakoa. Eguneroko Euskara mintzatuan, forma jokatu gabeak dira erabilienak, batez ere, etorkizuna adierazteko. Forma jokatu gabeak, pertsona zein aldi guztietarako balio du. Amaika aldiz erori harren iritsiko gara gailurrera, egon. Egundoko egarria pasa harren bizirik aterako gara, ez izan zalantzarik. Eguraldi hona harren badakit sekulako beroa pasako dugula. Naiz eta egitura Arren egituraren baliokidea da. Baina arren espezala naiz eta perpausaren asira-asiran kokatzen da. Naiz eta material guztia prest daukagula uste izan, seguru nago zerbait aztuko zaigula. Hori, familia honenetan ere gertatzen da. Naiz eta krokisa buruz ikasi beti izaten da usteka beren bat. Horixe da, hain zuzen ere, abenturaren gakoa. Naiz eta eskalatzeak lehentasuna izan, gustatuko litzaidake Los Angelesera joatea. Egun bat besterik ezpada ere. Naiz eta harren bezala adizki jokatuekin naiz jokatu gabeekin erabil daiteke. Naiz eta primeran prestaturik joan, urduri gaude. Naiz eta primeran prestaturik joango garen, Urduri gaude. Ba, ere egitura ere perpaus kontzesiboak egiteko erabiltzen da. Aditz laguntzaileari edo trinkoari ba aurrizkia erantziz eta ondoren ere lokalua gehituz eratzen da. Itz batean esan da baldintza jokatua gehi ere lokailua. Gaixorik banago ere, joan egingo naiz Josemitera. Diru guztian eronek jarri behar badut ere, joan egingo naiz Josemitera. Baldintza jokatu gabeak ere erabili dira perpaus kontzesiboak eratzeko. Horretarako nahikoa da baldintza jokatu gabeei ere lokalua erantzea. Dena dela, lehenago ikusi dugun ba ere egitura da alde handiz erabiliena. Gaixorik egonezkero ere, Joan egingo naiz josemitera. mitera. Egazkinak berrogei urte izatekotan ere, joan egingo naiz josemitera.